Bueno, azken solasaldiari ekingo diogu une honetan, adimen artifizialaren mugez arituko gara, gogoratu berriro ere galderak egiteko aukera izango duzuela, tarte honetan ere bai hemen, mikrofonoa erabiliz, bai QR-ko kodea eskaneatuz, eta baita zuzenekotik, etxetik jarraitzen ari zaretenek txata erabilita. Eskatuko dizuet mesedez Itziar Alkorta, Itzor Astigarraga eta Maria Penilla igotzeko posible duzue. Itziar, Itzol, Maria, perfecto. Bueno, Itziar Alkorta Idiakez, hainbat programa eta ikastaroren zuzendaria zara EHUn, Aitzol Astigarraga Pagoaga, orai NLP-ko koordinatzailea, eta Maria Penilla Azkuenaga Ziurreko zuzendaria ditugu hemen holtza gainean. Itziar, zurekin hasiko naiz. Zuzenbidearen esparrutik egin duzuzuk, lan ibilbidearen asko, ala ere zuk azalduko duzu pixka bat gehiago, besteak beste bioteknologia esparruari lotutako arloetan edo, nola ikusi duzu adimen artifizialaren garapena azken urteoetan zure esparruari loturik? Osasun arloan egiten dut lan hala da, eta benetan oso azkar eta oso sakon inpaktatzen ari den teknologia bat da. Gaur egun ospitale arruntetan diagnostikoak egiteko laguntzaileak oso arruntak dira, adimen artifizialarekin funtzionatzen duten robotak oso arruntak dira, baina baita ospitale osoa kudeatzeko eta ospitalearen prozedurak hobetzeko sistemak ere hor daude. Edo beste bat denok ezagutzen dugun sistema kritikoak COVID garaian triajea egiteko, alegia ventiladoreari nori eman eta nori ez, sistema horiek ere adimen artifizialaren bitartez elikatu ziren bere garaian. Beraz, beste mundu bat da gaur egun ospitalea adimen artifizialari eskerrak. Aitzol, zuen kasuan, orain NPL adimen artifizialeko, orain NPL barkatu, adimen artifizialeko zentro bat da, lengoaia naturalaren prozesamenduan espezializatua, baina zer nolako soluzioak garatzen dituzue? Hori da, guk hizkuntzan oinarritutako soluzioak eskaintzen ditugu, eta hizkuntzan, gaur ere azaldu dago aurretikan, bi arlo bereizten dira. Batetikan testua, eta bestetikan ahotsa, bai? Orduan, gure adimen artifizialeko zentrua izan da, bi hanka euskagu, eta batetikan funtsezko ikerketa sustatzen dugu, hemen gaur aipatu dira eredu fundazionalak, LLM-ak, bai? Era hortako ikerketa sustatzen dugu, eta gero alegintzen gea ikertutako hori transferitzen enpresetara, bai? Eta, gure soluzio edo produkturik ezagunenak, aurrekoan Xabierrek erakutsi ditunan parekoak dira, itzultzaile automatikoa daukagu, Elia izenekoa, aditu, transkribatzen dituna audio eta bideoak, eta gero hortik segmentazioa eta beste eraiketak egiten dituna, eta gero ahotsaren sintesia, testua eman eta hori ahots bihurtzen duna. Maria, zure kasuan Ziurretik zatoz, Unaik aipatu du bere aurkezpen egin duenean hasiera baten, Gipuzkoako Foru Aldundiak sorturiko zentro bat da, industria arloko enpresen zibersegurtasunean laguntzeko asmoz, enpresen zibersegurtasuna bermatzeko zein muga ezarri behar zaizkio adimen artifizialari. Bueno, bai, gu Gipuzkoako enpresa industrialei laguntzen diegu beraien zibersegurtasunarekin, eta guretzat adimen artifiziala da oso sartuta dago eta oso lotuta. Ez dago berria guretzat, zibersegurtasun munduan orain dela urte batzuk erabiltzen ditugu machine learning, adimen artifiziala, soluzioak hobeto izateko, hobeto erantzuteko. Eta azkenean teknologia edo tresna berria bezala, adimen artifiziala da neutroa da, baina beti daude modu ezberdinak erabiltzeko. Eta gure munduan, ziberlapurrek, esango nuke, oso azkarra dira horrelako teknologi berriak hartzen eta erabiltzen. Eta haiek ja erabiltzen dute, eta azkenean erabiltzen dute bere
mehatxuak azkarragoa, hobeak eta handiagoak izateko eta bidaltzeko enpresei. Eta orduan, enpresentzat ere adimen artifiziala tresna oso potentea da, hori babesteko, gure zibersegurtasun infrastruktura hobetzeko, horrelako atakekin hobeto erantzuteko, baina beti enpresei pizka gehiago kostatzen zaigu horrelako tresna berriak erabiltzeko eta gure prozesutan sartzeko, eta horrela izan behar da, eta horrela hori normala da. Eta horrela izan behar da, eta gainera, adimen artifizialekin gauza asko sartzen dira, etika, datuak, babestu behar ditugu ondo, eta orduan guk bai pentsatzen dugu, ondo pentsatu behar dugula estrategia, lehenengo pausoak poliki, pentsatu ondo, enpresako estrategiaekin oso lotuta eta orekatuta, eta orduan prozesu hori beti atzetik daude, ziberlapurrek, baina atzetik. Baina kontziente izan behar gara, ziberlapurrek hori erabiltzen ari dira, horrekin jokatu behar dugu, gure defentsa hobetu behar dugu bai ala bai, hori horrekin jokatzeko, eta mehatxu berriak daude, eta hori gure zibersegurtasun estrategian ere sartu behar dira, eta gure zibersegurtasun estrategia, guk beti izaten dugu hori da zibersegurtasunekin enpresa batean hasten gara, baina ez da bukatzen, beti egon behar gara buelta ematen, berrikusten, pentsatzen, eta adimen artifizialarekin hori dena buelta bat eman behar dugu, eta pentsatzen zer pausoak emango ditugu, eta nolen gure estrategia aldatu. Adimen artifizialarekiko defentsa edo nolabaiteko esparru hori ezartzeko ezinbesteko tresna izan daiteke etorkizunera begira eta aurtengoari begira Europako Batasunak onartu berri duen adimen artifiziala arautzeko legea. Zer eragin du gure enpresetan? Nahikoa aldazuen ikuspegitik lege hori izatea? Nik uste dut gutxienez beharrezkoa zela. Orain arte adimen artifiziala adaptatzen eta egokitzen aritu gara legerik gabe, eta horrek arrisku handiak ekar zitzakeen. Orain gutxienik badaukagu marko bat, bai enpresek adimen artifiziala egokitzeko, erabiltzeko, bere bezeroen, gure kasuan, pazienteen datu oso sensibleak kudeatu alizateko, marko berri horretan, eta gainera baita adimen artifizialean ikertzen duzuenok ere marko berria daukazue, orain zaila balin bada ere benetan esate baterako arrisku handiko adimen artifizialeko gailu bat zertifikatzea, gutxienez badakigu nondik nora jo behar dugun, eta oraindik ez genekien. Falta den pieza, eta orain Europa mailan hori eztabaidatzen ari gara, erantzunkizunarena da, eta hori benetako batalla da. Gauza bada markoa eta zertifikazioa eskatzea, eta beste gauza bada nola erantzun behar dugun kalte bat sortzen dugunean, zeren horrek enpresaren estrategiak asko baldintzatzen ditu. Segun eta zein erantzun maila eman behar diegun sortutako kalteari, ausartuko gara produktu bate merkaturatzen edo beste bide batetik joko dugu. Beraz, momentua benetan kritikoa da. Europa mailan adi egon behar dugu erantzunkizunak ez dezan berrikuntza edo innovazioa eragotzi. Eta horre berdi bezala gakoa orekarena da. Eta keztuak nola ikusten duzuen? Bai, adimen artifizialaren mugei buruz aigean ez ondo leoke norbere mugak ere mai gainean jartzea. Niretzat gai hau nahikoa berria da, bai, legetan eta enaiz aditua, baina, orain adimen artifizialeko enpresa baten lanean nagonez, legea irakurri behar izan dut, eta, bertan jartzen duna pixkat ulertu asmoz, eta kuriosoa da, legea ez dela hain berria, 21 hasi zian lanketarekin, eta aurtengo martxoan, onartu zen, bai, uste baietz, ezta? 2024ko martxoan. Abuztuan. Abuztailean, bai. Abuztuan martxan jarri zen, baina abuztailean onartu zen. Hori da, bale. Uste dut, Bale.
eta bere implantazioa ere graduala izango da, ez da bere alakoa, eta oker espanago 2 urteren buruan estatu bakoitzak hori implantatu beharko du bere ondorio guztiekin. Aldeko boska pila bat izan zituen, 500 gora eta kontrako gutxi, orduan, aldeko giro bat bazegon, eta, esan duzun bezala, personen eskubideak eta datuak babesteko helburu horrekin sortu zen, baina eraberean enpresa, eta batez ere enpresa txikiak eta ertainak aipatzaia pixkat horiek incentibatzeko helburuakin ere bai. Eta 4 arrisku maila jasotzen ditu arau horrek, ez da? Arau onartezina, eta horiek debekatuko liake, de facto, arrisku handiko sistemak, arrisku txikikoak, ertainak eta arrisku minimoa daukatenak. Irakurtzen duzu zerrenda eta ondo, baina hori katalogazio hori nork egingo duen eta zuk lantzen dituzun sistemak nun kokatuko dian, neri etzaite bat ere argi gelditu, eta egia zen dokumentu irakurri ostean zalantzak areagotu egin zaizkit, eta nire susmoa da, enpresa txikiontzat lan handia ezetean izango, orain garatzen ditugun produktu berri bakoitza, pixka legera ondo egokitzen dan edo ez aztertze hori. Kendu gabe, beharrezkoa zala, legea, momentua zala, adimen artifizial sortzailearen aparraldi hontan etorri behar zun, gainera, baina, zalantza asko. Zure kasua, Maria, nola ikusten duzu legea? Nik uste dut ikuspuntu desberdinak daude, eta gainera zibersegurtasun munduan ere araudiak asko ditugu para repartir. Eta han sartzen da debate berezi bat eta interesantea. Alde batetik nik pertsona fisika bezala, eta adimen artifizial ikusten eta ritmo ikusten, nahi dut hori normatiba egon behar da. Etika ikuspuntutik, eta hori egon behar da. Eta nik nahi dut, hori pertsona fisika bezala, Europatik hori espero dut, hori minimoa definitu, eta enpresak horrekin jokatu, eta nire zerbitzuak, produktuak, hemen dauden erabiltzen ditunak, ziur egoteko ondo daude eginda, edo... Baina, beste aldetik, normatiba hori bakarrik hemen Europan dago, ez dago estatu batuetan, ez dago Txinan, ez dago beste lekuetan. Orduan, hemengo enpresak, eta hori debate, ez da, hori azkenean gure kompetitibitatea sartzen da ere, eta igual azkenean mugak gehiago ditugu gure desarrollo egiteko, edo gure produktuak egiteko, eta diru gehiago sartu behar dugu gure produktuak egiteko, daukagu orain zibersegurtasunan betetzeko, eta edo adimen artifizialan lege berri bat betetzeko, eta hori dirua da azkenean enpresarentzat. Da beste prozesu berri bat, eta da dirua eta denbora. Eta orduan, debate hori dago orain Europan, regulazio asko daukagu, behar dira, baina igual erronka da, mai ona ez gehiegi, ez gutxiago, baina mai ona, oreka hori lortza eta ez da erreza. Bestela azkenean gure enpresak, hemen daude, baina proiektuak ere dira mundu osoan, eta Amerikako enpresa batek hemen zerbitzu ematen ari dira hemen, eta normatiba horiek ez daukate bere produktua zerbitzuko emateko, orduan, kompetitibidea ere sartu behar da, eta orduan, debate hori handago, nahiko potente, ez da erreza, eta hori, handago ez da, lege berriarekin, nik uste dut hori beharrezkoa dela, ere? Baina, horrekin kontu zibili behar gara. Berak aipatu duen talka horretan uste dagoela gakoa, ados nago. Eta, egia da, azkenean adostasuna handi batera heldu zela, baina eztabaida ikeragarri luze baten ondoren, eta lobien posizionamendu oso gogor batzuen ondoren hartu dugu erabakia. Erabaki hori izan da, Europak eredu propioa garatzea non giza eskubideak
segurtasuna eta osasuna babestuko ditugun beste edozer gauzaren gainetik. Eta horrek mantsoago joaten behartzen gaitu, baina espero dugu horren ordainetan bezeroak eta hiritarrak adimen artifizialaren gaineko konfiantza eskuratuko dutela. Alegia, gero eta zailagoa da, eta badozkagu Eurostateko datuak esaten dutenak, jendea oso mesfidati dagoela eskaintzen ditugun aplikazioen aurrean. Eta gertaliteke, ondo arautua espalin badago, eta oinarrizko eskubideak bermatzen ez baditugu, merkatua asko uzkurtzea, hori ere ez zaigu komeni. Beraz, ez dakit zuzena edo okerra den, bakoitzak dauka bere iritzia, baina bi hitzetan Europaren apostua hori izan da. Mantsoago joango gara, baina nahi dugu hiritarren konfiantza deposito hori eskuratu. Eta horren trukean, eskainuko ditugun produktuak bermatuko dituzte pribatutasuna, gardentasuna, giza erabakiak hartzeko aukera, erantzunkizun zuzen bat, eta gero ikusiko dugu. Edozein kasutan, oso importantea da ere konturatzea, orain arte kanpotik zetozen produktu hauek besterik gabe eskuratu ditugula, orain aldiz, produktu horiek geure baimena edo geure autorizazioa edo Europa mailako legeria bete beharko dute hemen eskaini ahal izateko. Edo Europar hiritar bati eskaini ahal izateko. Beraz, kasu horretan, aldaketa batzuk egiten hasi dira gainera. Aldaketa batzuk egin behar izango dituzte hemendik aurrea. Legea argi dago gako izan daitekela, badaka dikotomia hori ez, pixka bat, kezkak erantzukizunaren asunto hori guztia mai gaineratzen duela. Zer gertatzen da legea zarago enpresekin, esan nahi dut, adimen artifizialak ekartitzaken egora berriei egokitzeko sentsibilizazio bat falta da edo behar da edo nola landu genezak ez, legea badago, baina badago beste parte hori ez. Ez dagoena bakarrik legediak inposatu edo ekartzen duen horren menpe, baizik eta norbere lanaren parte hori dena. Nola ikusten duzu sentsibilizazio hori, sentsibilizazio gehiago egin beharko litzateke? Bueno, nik legeak jasotzen ez ditun puntu importante nabarmen batzuk ikusten ditut. Eta, lehenbizikoa, hau askotan aipatu da gaur, eta aspalditi dator, eta da sarea, internet eta teknologia, bea, enpresa ikaragarri boteretsu gutxi batzun esku dagola. Eta adimen artifizialak norabide hau nolabait sustatu du, bai? Eta horri neurria jarri beharko diogu, bai? Eta pixkate monopolioen legea aplikatu beharko litzake, eta nolabait frenatu hori, eta pixkat buru jabetza teknologikoaren bidea sustatu. Bestela, enpresa horien azken helburua zein dan badakigu, aberastasuna metatzea, eta horien menpe geldituko geha, ez da. Bigarna, eta hau ere aipatu da larrialdi klimatikoarena. Zaldi karrera baten sartuta gaude, gerota sistema altsuagoak, gerota azkarragoak, horrek ikaragarrizko konsumo energetikoa dauka atzetik, eta hor ere nik uste muga batzuk jarri beharko ditugula. Lainoan funtzionatzen duten sistema hauek oso etereoak dira eta oso garbilak, bai? Guk idazten dugu, erantzuna jasotzen dugu, gure ordenagailutxoan, eta dana harina da, ez da? Horratzean dagoen energia konsumoa ikaragarria da, eta hortaz konstiente izan behar gara, eta konstiente izatea zarago neurri batzuk jarri behar dira, ezinbestean. Eta irisgarritasun eta diseinuaren aldeko problema bat ere ikusten dut, denok ez gaude irteera marra puntu berean. Denok ez dauzkagu teknologia hauek eskura maila berean, hor ere desoreka
handiak daude, eta hor ere lan handia dago egiteko, teknologia hauek jendearen orokorrean eta enpresen esku usteko. Maria, ez dakiz zerbait gehiago egituko zenukeen, sentsibilizazioari lotuta. Nik uste dut, gizartean pertsona bezala oso txarra gara gure datuekin, pribazidadeekin, eta sare sozialetan ikusten dugu. Orokorrean, informazio egotzen dugu, argazkiak, ez dugu pentsatzen ze informazio dagoela han barruan, eta nik uste dut oso txarra garela. Eta orduan batzuetan, nik ados nago zurekin, hori normatiba berriarekin intentzioa garbia dago. Eta azkenean, hori egin behar dugu gure zerbitzuat eta zure vertikalean gehiago. Azkenean, bestu behar dugu datuak eta egon behar gara guk gure datuak ziur daude, baina gero jendeak erabiltzen ditu bere datuak, desastre bat direla. Orduan, zuk esfuertzo ari zara egiten eta gauzak ondo egiteko, eta gero baina datu horiek kontu zibili datu horiekin. Orduan, batzuetan ikusten duzu hori, zuk zerbitzu hori ematen duzu ondo egin da, baina gero beste aldetik pertsona bezala berdin zaigu, den ados, ez dugu baloratzen hori ondo, sensibilizazioa falta zaigu, eta hori lan asko daukagu horrekin, eta ikusten dugu gure seme-alabekin, sare sozialekin, ematen diegu ordenagailua, mugikorra, sare sozialak, eta baina ez diogu azaltzen kontuz, non abiltzen da, zer arriskutsua daude, hori erabili, eta gero horrelako gauza pasatzen dira. Orduan, alde batetik, gobernotik hori babesten ari gara, eta lan egiten, baina gero gizarte bezala lana asko daukagu egiteko, eta desastre bat gara. Gara konturatzen ze informazio ari gara igotzen, edo zen sare sozialetara, eta zaindu gabe, eta pentsatu gabe, eta desoreka handi bat dago, eta horrekin txikitatik lan egin behar dugu, eta hori babesteko eta ondo kudeatzeko denak, eta denak pentsatzeko zer ari gara egiten. Erabiltzaile individualen ikuspegitik argi dago, egia da gainera enpresak, pertsonek egiten ditugula enpresak, baina enpresen ikuspegitik sentsibilizazio horretan alderik sumatzen duzu gizartean gertatzen ari den modu horrekiko, edo antzekotasunak daude. Nik uste dut hori, guk zibersegurtasunean egiten dugu lan, eta enpresetik oso gertu gaude, eta hori bai gure arloan, baina ikusten dugu ere, esan dudan bezala zibersegurtasuna eta adimena artifiziala oso lotuta daude. Eta gaur egun egia da, zoriontzez, sensibilizazio enpresaren mailan bai dago. Eta badakite, adibidez zibersegurtasunarekin, zerbait egin behar dute, gauzak aldatu behar dute, dirua sartu behar dute, eta kontzientzia hori bai badago, eta ez bakarrik enpresak handiek, ez da ere enpresa txikiek, batzuetan ikusten dugu enpresa txikiek gauzak egiten handiak baina asko hobeto, eta noski dirua gutxiago daukate, tekniko pertsonak ere gutxiago dituzte, baina bai kontzientzia hori dago, eta bide hori bai hasi dira, eta datuekin kontzientzia hori dago ere, orduan adimen artifizialarekin sartuta ere, eta orduan hori bai horretaz bai positiboa gara, eta hori bai ikusten dugu. Horri buruz esan badezaket zerbait, egia da, kontzientzia gehiago sortu behar dugula hiritarrengan datuak nola erabiltzen dituzten, baina kontuan hartu behar dugu ere, plataforma handiek hiritarron datu horiek eskuratzeko ahalegin ikeragarri egiten dutela, eta saiatzen direla guk dena onartzen. Egin ditugu aurrerapen batzuk, datu babeserako legearekin esate baterako, eta hor gero eta zailagoa daukate geure datu horiek erraz zurratzen. Baina beraien lehen gaia dira, eta pentsatu behar dugu, Europarren datuen 80% plataforma
kanpoko 5 plataforma handien esku balin badago, bai, burujabetza behar dugula datu horien gainean. Baina burujabetza behar dugu datu horien gainean modu zuzen bat erabiliz. Eta modu zuzena ez da, eta nik uste dut hori nahiko garbi dagoela, hiritarrari berari egunero erabiltzen dituen 36 aplikatiboen gaineko 30 orrialdeko kontratu bat irakurtarazten, ez baita posible, zeren denak horretara dedikatu beharko geneuke bizia. Orduan, beste modu batzuk aurkitu behar ditugu horretarako. Eta hasteko, eta ni harritzen hau zeren, pentsatzen nuen hemen geurean gehiago errotuko zela aukera hori, eta ez da errotu. Esatu baterako osasun sektorean, Katalunian, sortzen ari dira, duela urte batzuk, azkeneko aipatu dugun datuen babeserako legearen ondorioz, pazienten kooperatibak. Demagun geuk gaixotasun arraro bat daukagula, eta geure datuak partekatu nahi ditugula, hainbat ekimenekin. Bai? Ez dakite, barkatu, baina sektore publikoko ekimenak direnak, eta horrelako jendeari laguntzeko ikerketa egingo dutenak. Kooperatiba sortzen dugu, eta kooperatiba horren kontseiluak erabakitzen du datuen kudeaketa nola egin. Beraz, guk egiten dugu fiduzia bat, eta guk egiten dugu geure arteko akordio bat, gure datuak nola babestuko diren, zertarako erabilituko diren, eta zertarako ez, profesionalduz. Eta guk kolektiboki hartuko ditugu erabaki horiek etorkizunean. Badaude moduak, baina badaude interesak, hiritarrak fragmentaturik eta individualki tratatzen jarraitzeko. Eta alperrik da, hiritarroi insistitzea, kontu handiz erabili behar ditugula gure datuak, zeuk aipatu duzun bezala, nerabeak eta adingabeak, beraien bizitza pribatu osoa sarean daukatenean. Alegin hori nik uste dute alperrikakoa dela. Nik egingo nuke gehiago estrategia kolektiboen alde. Eta erakusteko, ze puntutaraino zabaltzen ditugun gure datuak, oin dela pare bat aste edo, sareetan agertu zen Harvardeko ikasle batzuk, betaurreko batzuk garatu dituzte, eta betaurreko horiekin kalean dijoan jendearen argazkiak ateatzen dituzte, eta argazki hori, sarera bidaltzen dute, eta azten dira sareako informazioa biltzen. Gaizian, denbora errealean, kalean ikusitako jendea norzan izen da bizenez identifikatzeko. Eta zer lanbide daukan, eta informazio pila bat. Eta gero grabatu zuten hori nola egin zuten, ez aparteko teknikak erabilitea, sarean dauden datuak kruzatuta. Orduan, egia da, nahi baino datu gehiago dauzkagula sarean, eta egia da baita ere bultzatzen gaituztela hortzara ere, eta egongo litzakela modu erresago bat horiek babesteko. Pazienten kooperatibak, burujabetza, aipaturi dira dagoeneko soluzioetako batzuk, baina zein beste soluzio egon daitezke adimen artifizialak duen potentziala segurtasunez aprobetxatzeko. Gu adibidez osasunean ikusten ari gara arazo handiak daudela datu historikoekin. Esate baterako, ospitale batek eskuratzen balin badu adimen artifizialeko diagnostiko sistema bat, bihotzeko gaixotasunak diagnostikatzeko, konturatzen gara, emakumeetan ez duela berdin funtzionatzen, datu historikoak gizonezko zurienak direlako. Eta ni legelarian naiz, eta ikeragarrizko izua ematen dit horrek kaltea sortzen ari garelako, eta gainera erantzunkizun bat daukagulako datu horiek alboratuak zeudelako, datu historiko horiek alboratuak zeudelako, eta emakumeei diskriminazio neurri batzuk aplikatu dizkiegulako. Hori salagarria da, eta kaltetu diren emakume horiek, zeinei eta ez dizkiegun bihotzeko diagnostiko horieko ongi egin, demandatu egingo dute ospitalea, eta demandatu egingo dute medikua, bera. Orduan,
Lehendabiziko erronka da zein daturekin, osasunean behintzat, ez dakit beste arloetan nola dan, zein daturekin egiten dugun lan. Geure datuek, geure gizartea islatzen dute. Eta algoritmoak erabiltzen balin baditugu, diagnostikoak eta predikzioak egiteko, beldur naiz oso konservadore ezote garen izango, zeren ari gara iragana etorkizunean islatzen, ez? Eta, zer ez dizuet esango, hauek erabiltzen balin baditugu, orain egiten ari garen bezala, delitua egin dutenen etorkizuneko portaera aurre ikusi eta horren arabera errekursoak erabili ahal izateko, ez da? Ez dakit nik uste dut lehendabiziko erronka dela, algoritmoek sor dezaketen alborapenak eta diskriminazioa geure gizartean dagoena nola kudeatu, pribatutasuna hitz egin dugu, hori oso larria da. Baina, zer da berria algoritmoetan? Hau, hain zuzen ere, datu historiko horiek etorkizunera proiektatzen balin baditugu, irizpiderik gabe, eta ekitate araurik gabe, ikergarrizko kaltea sortzen ari gara, seguru asko, kolektibo batzuetan, eta biderkatzen ari gara, indarra handiz, potentzia handiz, zeuk esaten duzun bezala, orain dauzkagun sesgoak eta alborapenak. Nik uste dut hor lan handia egin beharra dagoela, etikoki algoritmo horiek nola eraikitzen ditugun, ereduak berak eta datuak berak nola kudeatzen ditugun. Eta ez da erraxa. Zeren, osasun arloan zer egin behar dugu? Datuak asmatu? Datu sintetikoak asma ditzakegu ez dute berdin funtzionatzen. Bai? Orduan, dekalas hori nola konpontzen dugun, nire ustez gauza berria da eta oso garrantzitsua. Bai, guk ere gure alorrea ekarrita, NLP alorrea ekarrita, gure lankidetako batek ikerketa abiatuzun, alborapenen inguruan, eta eredu handi batzukin jolasean hasi zen euskera gaiei, euskal kultur gaien inguruan da galdezka, eta, puntu batean sistema iritsi zen, esatea, Franco nosan galdetu, eta Franco, euskeren aldeko ekintzaile bat zala esatea, bai? Orduan, karo, grazia egiten du, bai, ikusita ze kontradikzio, ze oximoron dago nor, baina hori da, sistema handi hauek, alborapen handiak dauzkate, eta gai orokorretan ondo moldatzen dira, baina gero jakintza lokala ez dute horren fin hartzen, orduan gure ardura bat da, bai, pixkat, alborapen horiek minimizatzea aldan neurrian, bai hizkuntzari dagokionean, bai kulturari dagokionean, generoa, alborapen ezberdin asko daude, eta hizkuntzarekin lan egiten dugunez, eta gero gure produktuak horren gainean eraikiko dianez, bada gure arduretako bat hori. Beste ardura bat, iturriak zaintzea litzake, bai, datuei buruz hitz egiten aigea, eta sistema sortzaile hauek testu eta irudi eta pila bat sortzen dituzte, eta haietako asko oso onak dira, gehienak zaborra dira, eta zabor hori hor dago, eta zabor horrek adimen artifizialeko sistemak berrelikatzen ditu, eta zabor gehiago sortzen hasten gea, eta hor, ez dakit, baina bada etxeko ur iturri garbila desaguarekin nahaztea bezala momenturen baten. Orduan, iturri horiek zaindu behar genituzke, gure idazleek sortzen dituzten testuak, Wikipediakoak, artikulu akademikoak, horiek zaindu behar di, horien gainean eraikitzen dialako gero adimen artifizialeko sistema fidagarriak. Maria, zure kasuan, aipatu da, alborapenaren asunto guztia nola landu eta abar, baina nola ikusiko zenuke aprobetxatu daitekela adimen artifizialak duen potentziala segurtasunez, ziurren ikuspegitik. Bai, lehen ja komentatu dut pizkat, baina zibersegurtasun ikuspuntutik, alde batetik, azkenean adimen artifizialekin, eta nik uste denak ikusten dugu, phishing mezuak jasotzen ditugura, denok, lanean eta etxean, pertsonalean ere, eta phishing jokatzeko handago batze bat,
jakiteko zer da egia eta zer ez da egia. Eta, klaro, adimen artifizialarekin sartzen dugu irudiak, ahotsa, bideo, eta gero, eta zailagoa da, jakin hori benetazkoa da, eta ez, orduan, zibersegurtasunen munduan, eta pertsona zela, gehiago eta zailagoa da, mezu batean, erabaki hau bai egingo dut, esteka fitxegitia irekiko dut, esteka hau filtratuko dut, eta hau egingo dut, bai edo ez, jakiten hau, mezu hau, egia da, edo ez. Gero eta zailagoa izango da. Eta gero, adimen artifizialaren, bi barrua, ni ez naiz espartat, baina bi gauza garrantzitsuena dira datuak eta algoritmoak. Hori da basea. Eta azkenean, hori zibersegurtasuna sartu behar dugu bai ala bai. Eta azkenean zer enpresa bezala datuak eta algoritmoak bukatuko izango dira gure estrategiako edo negozioko estrategia definitzeko eta gauzak erabekitzeko erabiliko gure base izango da datu horiek, algoritmo horiek. Erabiliko ditugu aukerak emateko estrategia bezala, bezeruei, base izango da. Eta orduan, ziberlapurrek hori badakite. Eta zer ari dira egiten, adibidez, datu horiek, ez badode, ziur eta ez badode ondo babestutak, adibidez, sartuko dira informazioa, gure datuak hartuko dituzte, eta sartuko dituzte beste datuk. Eta guk jakin gabe, erabakiak hartuko ditugu, gure datuak eta algoritmoak bazek erabiltzen bezala, baina hori aldatu dute eta gure erabakiak izango dira alperriz. Eta orduan, mehatxu hori berriak han daude eta kontu zibilir gara, orduan oso garrantzitsua algoritmo eta datu horiek ondo babestu, hasieratik zibersegurtasuna sartu, azkenean ziberlapurrentzat hori urrea da, datuak eta algoritmoak, eta lehen esan duda bezala, beti, gaur honekin berriro aprobetxatuko dute. Bai ala bai. Eta orduan, lehengo mailan ere esan dute, eta niretzat oso garrantzitsua da adimen artifizialen proiektuak hasieran denbora hartu, pentsatu zer datuak erabiliko ditugu, zer datuak geratuko dira barruan, zer datuak igoko dugu, algoritmo horiek definitzeko, oso ondo pentsatuta eduki behar dugu gure estrategia, zertarako, hori erabilikazua, zertarako bai, zertarako ez, eta hori hasieran bai denbora sartu behar duguan, gauzak ondo egiteko, ez badugu egiten hori hasieran horrelako gauzak ondo, gero oso zaila da. Eta han bai, ala bai zibersegurtasuna egon behar da momentu batean, eta hori datu eta algoritmoak urreak dira. Hori bai, garbi dago. Algoritmoak oinarrian dituen datuak publikoki kontsultagarriak izan behar aldute? Ez. Baina legeak esaten duena da, guk gai izan behar degula esate baterako erabaki bat jasotzen dugunean, ez dizut kredito hipotekario hau manten, edo ez dizut osasun aseguru hau kontratatzen, edo beka honetarako eskubiderik ez daukazu. Horrelako erabakiak jasotzen ditugunean makina batek sortuak, legeak esaten duen berritasuna da, eskubidea daukagula, batetik jakiteko zergatik hartu duen makinak erabaki hori, eta bigarrenik, gizaki bati eskatzeko erabaki hori berbegira dezan. Eta horretarako behar dara, bai kasu batean eta bai bestean, algoritmo horiek eta datu horiek nola funtzionatu duten, erabaki horretara nola heldu garen azaltzeko gai izango den sistema bat. Eta guri, behintzat, osasun arloan esaten digutena da, makinak oso ondo funtzionatzen du, diagnostikoa giza begia baina hobea da, baina ez dakigu nola egiten duen. Ikasketa sakonekoa da, eta nik ezin dizut esan zergatik heldu den diagnostiko honetara. Horrek guri ez digu balio. Osasun arloan horrek ez digu balio. Zeren konfunditzen den kasuetan,
fabrikanteari eta garatzaileari interesatzen zaio esatea nik dena ondo egin dut, datuak egokiak ziren, iturri garbitik hartuak, algoritmoa ondo egokitua zegoen, ondo ikasi du, beraz, daukadan errore margen horretan sartu da akatsa, bai? Fabrikanteari ere interesatzen zaio algoritmoak eta datuak azaltzeko gardentasunez ulergarriak izateko modukoak izan daitezen. Horretarako martxan daude, badakit ez dela erresa, eta horre datu zientzialariak eta ingenieruak ari dira lanean, nola sortu algoritmoari berari galderak egiteko moduko sistema bat gardenagoa izan dadin. Bestela, produktu hauek oso zaila izango da merkaturatzen. Ez palin badaukagu modurik egozteko errorea nori dagokion, imposible izango da algoritmo hauek saltzen. Bai, hori egia da. Deep learningean oinarritutako sistema hauek kaja beltz bat bezala dira azkenean, bai? Kapa pila bat dauzkate eta horren esplikagarritasuna oso zaila da. Badakigu ondo funtzionatzen dutela, emaitzak ala erakusten dutelako, baina zergatik ez dakigu kasu askotan. Bai, orduan hor aidia lanean, bai, esplikagarritasun hortan, hori puntu importantea da, beste maila baten algoritmo irekiak izatea edo kode irekitasunak ere bermatzen du, bai, puntu baten. Guk ChatGPT badakigu oso ona dela, erabilerak erakusten digulako, baina kitxo, ez dakigu barruan bai, ze iturri erabili ditun, iturri horien gaineko ze entrenamentu egindan, ze teknika, ze zuzenketa, ez daukagu horri buruzko inungo informaziorik. Eta, eta noski horri ezer gutxi gehitu diezaiokegu guk. Orduan, sistema irekilek, usten digute ikusten nola dagoen eginda, horri nola gehitu, aldatu gauzak. Orduan, hori importantea da. Aipatu da baita ere, pribatutasuna, pribatutasuna zaintzeko neurriak hartu behar dira, datuak zaindu, ahalik eta daturik gutxien erabili. Beharrezkoak dianak soilik, ukagulako joera, datu gehiago bilduko ditut, eta aurrerago igual behar izango ditut. Igorrek aurrez oso ondo esan du, zer egin aurretik adostu datu hoiekin zer egingo degun, eta gero hoien jabetza, norena izango dan, gero sorpresarik ez eramateko. Eta, eta guain, importante iruditzea baita ere, lege honek ekarriko duna nazioarteko bulego bat eukitzea, pixkat hau kudeatuko duna, eta laguntza emango duna. Maria? Bai, ados hori behar da, eta gainera sektore kritiko batzuetan bai, makinak ezin du erabaki batzuk bakarrik hartu. Gure munduan hori ezagutzen dugu, izena esaten dugu falsos positivos. Eta falsos negativos. Hori da, eta gure zibersegurtasunean esan dudan bezala adimen artifiziala erabiltzen dugu orain dela urte batzuk, baina hori badago eta erabaki txikiekin, igual, makinak hartuko ditu bere erabakiak, prozesu bat azkarragoa izateko, ez dela kritiko, eta horrela ikasiko du, baina beste arlo batzuetan eta beste erabaki batzuetan, orain gutxienez ez dakit 5 urtetan zer ez dakit non egongo garen, baina orain falso positiboiek egongo dira eta gauza batzuk pertsona bat edo azken erabakia hartu behar du edo jakin behar dugu zer datuak, zer algoritmo, zer prozeso makina horrek eraman du erabaki hori hartzeko eta hori horrela da eta horrela izan behar da. Zalantzagarri gabe askoari gara ikasten, seguru galderaren bate badagoela publikotik, ikusten ari naiz baietz. Geroz eta gutxiago edo ezer ez da publikatzen paperean, dena digitalean egonda datuen garbiketaren arriskuari nola aurre egin.
adibidea, internet hasi zeneko datuen potentzia portzentai handi bat, jada ez dago eskuragarri. Zakit, norkerantzun, nahiko lukeen. Oso gai polita da eta beste mai inguru bat egin daiteke honen inguruan. Papera baino hobeto aguantatzen duen euskarririk, ez dakit badaukagun, bai, digitala izaten dugu oroar, baina digitalean formatuak eta soporteak aldatzen doaz, eta elkarrekiko elkar ulertze hori bermatzea ez da beti erresa izaten, sistemak aldatzen dira eta konturatzen geha orain dela 10-15 urteko fitxategi digital pila ez diala gaur egun erabilgarri. Eta paperak, begira, 500 urte hor irauten du eta oraindik irakurtzeko gai gera. Eta gizuek zerbait gehiago gitu nahiko zenuketen. Bai, nik aprobetxatuko nuke galdera, ez deko oso teknologia puntakoa dela papera, baina guk ez dakigu liburuekin zer egin. Ez dizkigute inon onartzen. Liburuak nahi badituzue oso euskarri interesantea da, mesedez, liburuen aldeko apostua egizue eta liburuentzako lekua aurkitu dezagun herrialde honetan. Hori aprobetxatuko nuke esateko. Inork ez ditulako liburuak nahi. Bai, daude gauza batzuk esatzen dugu desagertuko direla, ez dakit, baina gero errealitatea justo kontrakoa da, ez dakit, irratia, ez dakit, bueno, nik uste dut momentu batean batzitu genuen hau desagertuko dela, eta gaur esperantza dugu orain. Eta orain nik uste dut, gero eta garrantzitsua irratia, eta, bueno, hori sektore bezala bere evoluzioa eduki du, eta hori egin dute, eta orain, bueno, handago irratia, eta, bueno, potentea da, eta orduan, paperarekin ez dakit batzuetan, gauza gero, bakoate bere ez dakit nola bere bizitza, eta gauza batzuk, han daude, eta gero eta importantzia gehiago daukatela, eta, sorpresa bada, baina, hori batzuetan hori polita da, eta hori adimen artifizialak ezin dute hori ez da, erabaki hori da, beste gauza bat, beste dakit. Itziarren, esan dezunaren arira, badago beste galdera bat, ez zer dauea nola jakin gabe gehiagotan asmatzen duen sistema bat, ala zergatik nahastu den esaten digun norbait. Esango dizuen ni pentsatzen dudana. Galdera bat egin didate ospitalean, eta da, badaukagu sistema bat, detektatzen duena bularreko minbizia, radiografia oso irudi interesgarrietatik ikasi du, eta funtzionatzen du giza begiak baino hobeto. Orduan, momentu honetan, erabaki behar dugu, zer da hobea. Medikuak esate baterako erabiltzea sistema hori minbizia ez dena deskartatzeko, kribatua egiteko, alegia neri heltzen zaizkit 100 irudi, 100 radiografia egunean, ez daukat astirik denak ondo ikuskatzeko, makina honek nire begiak baino gehiago daki, eta galdetzen dizu zer egin behar dut. Erabil dezakegu makina hori, algoritmo hori, esate baterako negatiboak deskartatu, minbizia ez direnak albo batera utzi, medikuak ez ditu berriz ikusiko, eta geratzen zaizkion 10 non egon daitekeen minbizia hoiek medikuak ikusteko, nik esan dut baietz. Hori egin dezakegula. Baina, ospital batentzat aposto handia da, zeren falso positibo edo falso negatiboak balin badaude, erantzunkizuna dago atzean. Baina, dudarik gabe, errekurso publikoen ikuspegitik, adimen artifizialak zerbaiterako lagunduko badu horretarako da. Ez dugula oso ondo ulertzen azkenean nola funtzionatzen duen, zaila dela erantzunkizunak egoztea, konponduko dugu. Baina ezin dugu teknologia honen aurrean izkin egin, beste alde batera begiratu, eta medikoak estetoskopioarekin funtzionatzen jarraitu. Ez da posible.
eta dauzkagun errekurtso arazoen aurrean, Europa mailan geure belaunaldiaren zahartzeak ekarriko duen kronifikazioekin eta izango ditugun errekurtso arazoekin, dudarik gabe, nik aurrera egingo nuke teknologia honekin, konfiantzaz, gauza asko hobetuz, erantzunkizuna esleituz, ulertzen jarraituz, baina hiritarren konfiantza landuz teknologia hauekin aurrera egiteko. Zure kasuan, baina zuen kasuan ere galdetu nahi dizut galdera beraz zuen esparruetara eraman da bai zibersegurtasunera bai lenguaien prozesuan menduaren esparrura agian ez da, bueno, delikatu xamarra da agian zuenean beste irakurketa bat izan dezake, baina jakin gabe gehiagotan asmatzen duen sistema bat, ala zergatik nahastu den esaten digun norbait. Uste duzue, izan daitekela hobe. Aplikazioaren arabera bat edo bestea komuniko zaigu. Oro har, olako adimen artifizial sortzailekin egiten ditugun eraiketetan ez dugu behar izaten, huts egin ezkeo, zergatik huts egin duen esatea, baizik eta nahi duguna da, ariketa hori azkar egitea, laburpen bat, edo testu bat sortzen laguntzea, edo iturriak aipatzea, edo abar, zenbait kasutan, kasu kritikotan, bai beharko dugu zerbaitek huts egiten badu ze puntutan edo zergatik egindun jakitea, orduan, jakin behar da ze aplikazio hori buruz aigean hitz egiten bat edo beste aukeratzeko. Maria? Bai, gure munduan, zen dugu dago alde txiki bat txuria, oso txikia, beste alde oso txiki bat beltza, baina erdian, grisa, da oso handia, eta ez dakit, gure arlora eramatuta, nik erabaki behar badut sistema bat esaten dit zerbait dago zarean, zerbait virus bat dago zarean, eta hori gelditzeko zerbitzu bat gelditu behar dut, eta zerbitzu horrekin korreo gabe geratuko gara. Nik emango nuke, emango nuke, eta gero ikusiko dut, aber hori egia dan edo ez. Baina esaten badit, gelditu behar duzu PLC hori, eta PLC horrekin produkzio planta, enpresa batean planta produkzio gelditzen duzu, nik ez nuen emango. Ez nuke emango, esango dut. Bueno, itxoen. Dena martxan dago, dirudi produzioa martxan dago, hori gelditzen badut, dena gelditzen da, makinak esaten dit bai gelditzeko, baina nik ez nuke botoia eman, begiratuko dut nik, gauzak hori erabakiari arte orduan, berak esan duen bezala, gauza asko begiratu behar dugu, eta gris handi horrekin, momentuz, han mugitzen gara, eta handik mugitzen gara, eta, ez da hori, bertza edo txuria. Ondo, eskerrik asko, Itziar, Aitzol, Maria, zuen denboragatik jarrai dezagun. Eskerrik asko zuei.